Epa. Kaixo. Egunon. Egunon. Pakete banatzailea zara? Zer? Pakete banatzailea? Ez. Barkatu. Eta zein da zure lanbidea? Ba, aktorea naiz. Wow, aktorea zara? Ze lanbide polita? Ba, bai, oso polita da. Ni ikaslea naiz, unibertsitateko ikaslea. Eta nola duzu izena? Xabi naiz, eta zu? Ni Boixi naiz. Boixi? Ze izen arraroa? Nongoa zara? Ba, Boixikoa naiz. Ameriketako estatu batuetakoa. Baina ama eta aita euskaldunak dira. Nafarroakoak dira. Ara? Eta zu non bizi zara? Boixin bizi zara? Ez, orain Donostian bizi naiz. Bueno, orain hotel batean bizi naiz. Baina etxea bilatzen ari naiz. Bueno, logela bat. Hotel batean bizi zara Donostian? Puf. Zenbat urte dituzu? 20 urte ditut. Eta zuk, Xabi? Nik 21 urte ditut. Eta hemen bizi naiz. Bai? Bai? Ikusi nahi duzu? Bai, noski? Gaur ez. Bihar? Bai, oso ondo. Izena? Boixi. Bai, Boixi. Eta zenbaki bat? Eta zenbaki bat? 8. Telefono zenbakia. Ai, barkatu. 1-4-0-6-6-6 Bueno, ba, bihar deituko dizut, bai? Oso ondo? Bihar arte.